Talde eragilea sortzeko emakundek irizpide batzuk zehaztu zituen, batez ere, sare talde eragile horretan ordezkatu zitezen enpresa ezberdinak, tamaina ezberdinetako enpresak, sektore ezberdinetako enpresak, ikuspegi ezberdinak ere ekartzeko talde eragile horretara, ez zedin izan zerbaitola monolitikoa, ez? Eta horregaitik emakundek zehaztu zituen talde eragileari osatzeko irizpide batzuk, hemen diapositiban ikusi itzazke zuenak, bai? Bermatzeko nolbait ere ez, talde eragilearen aniztasuna. Egia da, talde eragilea aurreikusi zen 7 pertsonako talde bat izatea, baina 26 erakundek adierazi zuten interesa talde eragilean parte hartzeko. Orduan, emakundek aldez aurretik landu zituen irizpide horietan oinarrituta, hautatu zituen talde eragileko kideak, eta hauek izan gara aurten talde eragilea osatu dugunak. Hor, diapositiban ikus dezakezu zuen hortzu garen, eta zer aipatuko ditut bat talde eragilea osatu duten pertsonak. Egonda Alejandro Naia Transporte Espesakoa, Arantxa Nuñez Agintzari Kopekoa, hemen ondoan daukadana, Leire Armentia Virtual Uarekoa, Marije Gil Bellota Itelazpikoa, Mikel Izagirre Elektra Vitoriakoa, Ane Miren Hernandez bere emakundetik, eta esan dudan bezala, Eraberrian aritu da emakunderi prozesu honetan laguntzen, eta Eraberrianeko Maitane Urbieta eta Maluzi Ordiare aritu dira taldera gilean. Eta azkenin ineroni ere, Lurretxe Berria Eluiar Aholkularitzatik. Esan beharra dago ere, Ane Mirenek aipatu duen bezala, Jone Martinez izan dela nolabait ere, aurtengo talde eragilea dinamizatzea zarduratu dena, eta izugarrizko lan egin duela. Orduan, hemen ez dago bere izena ustez, baina nik ustez rekonozitu behar diogula bere lan ere izugarri izan delako, Jone Martinez da EHUko zientzia politikoetako irakaslea eta ikerlari feminista.